I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, except my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. Piss. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in. But me and grungy fucking man. I'm stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Thank you. Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like, oh, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. What you know about rocking the wolf on your noggin? What you knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her stunt. I'm at the Goodwill, you can find me in the. I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch shit. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dope. And having the same one as six other people in this club is a hella don't. Peak gang, come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't. Man, you hella won't. Goodwill, poppin' tags, yeah. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Arratsaldeon eta ongi etorriak ekitaldi honetara. Erronka handia daukagu aurretik. Aldaketa politikoa, ekonomikoa eta soziala gure esku. EH Bilduk ahalbidetu du hau, eragile eta herri mugimenduarekin eginiko lanari esker. Gure herrialdea eta beraz Euskal Herria aldatu nahi ditugulako hemen eta orain. Uda aurretik esan genuen gure herrialdea zuri-beltzetik atera eta kolorez betetzeko konpromisoa hartzen genuela. Esan eta egin. Konpromisoz, arduraz jokatu dugu eta pausuz pausu egoera iraultzen ari gara. Arratsalde on eta esker ona gurekin elkartzeagatik. Damos inicio a unas elecciones que son claves para nosotras y nosotros. Claves porque tenemos un objetivo bien definido: construir un país compartido. Un país donde vivamos mejor, Un país digno, un país decente. Y estamos ante unas elecciones que se juegan aquí, en Amurrio, en Aiaraldea, en Lautada, en Gasteiz. Elecciones que vamos a ganar pueblo a pueblo, casa a casa, barrio a barrio, persona a persona. Elecciones que son seguidas con mucho interés por todos aquellos que quieren seguir decidiendo por nosotras. Y precisamente por eso las han querido condicionar con la inhabilitación de Arnaldo. No entienden nada, no conocen a este pueblo y así les va. Me vais a permitir una pequeña anécdota para presentar a la persona que va a intervenir ahora. No sé si ella se acuerda, pero nos conocimos hace algo más de 4 años. Fuimos a hacernos una foto en Donosti y estábamos ella, otra persona y yo. Cuando salí pensé, esta chica no es tan seria como la pintan en la tele. No, es cierto, después de 4 años ella tiene una sonrisa que trae de serie, como la sonrisa de las camisetas, pero eso sí, sabe ponerse seria, muy seria, cuando toca trabajar, cuando toca pelear por las propuestas de EH Bildu, cuando toca hacer todo lo que ha hecho durante todos estos 4 años atrás y lo que va a seguir haciendo. Danok jakiten duzue ja, hitz egiten ari naizela Marian Beitialarrangoitiari buruz. Arratsalde on, egia esan ez gogoratzen egun hartaz, baina seguro oso urduri gendela, kanpaina baten hasieran gendelako, lan berri batzun atarian geundelako, egun beste hautagai batzuk dauden bezala. Irailak 11 dela eta egun handia dela Katalunian esanez hasi nahi nuke. Ordu honetan oraindik milaka lagun egongo dira kalean, Kataluniako 5 puntu ezberdinetan, burujabetza osoa nahi dutela aldarrikatzeko. Azken urte hauetan egia esan urrats handiak egin ditu Kataluniak guretzat helburua den estatu propioaren osaketaren alde. Eta goraberak izan badituzte ere, atzera bueltarik ez duen prozesu bat martxan jarri dutela ere ezin ukatuko dugu. Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan zehazki, irailaren 25ean badugu guk ere gure bide propioa, gure prozesu propioa abiatzen hasteko zita importante bat. Oso zabala izango delako, zalantzarik ez daukagu, hurrengo parlamentuan erabakitze eskubidearen aldeko indarrok hori defenditzen dugula esaten dugunok jasoko dugun babesa. Herritarrek botoaren bitartez esango dute, eta hori guk esaten duten hori ipar hartuta egin beharko genuke gehiengoari bide ematea. Hala egiten ez badugu azken 4 urteetan gertatu dena errepikatuko litzatekelako, alegia gutxi batzuen asmoak gailenduko lirateke, bestela fronteak sortzen omen ditugulako Urkullu jaunak dioen bezala. Eta alderantziz gertatzen ari da, gutxiengo bat bere errealitatea inposatzen ari dela. Askotan esaten digute azken hauek jendearen kezken artean ez dagoela burujabetza. Langabezia, prekarietatea, pobrezia direla kezka iturri nagusiak. Eta hala da, hori egia da, hori ez dugu ukatzen. Baina horiek atzean utziko baldin baditugu, aipatu ditudan horiek, denontzat etorkizun hobea lortuko baldin badugu, irtenbideak esparru horretan eman nahi baldin baditugu, zalantzarik ez dago gure erabaki guztien jabe izan behar dugula. Ze gainantzean, orain arte bezala jarraituko dugu. Gehiengoari bizkar emanda, gutxi batzuen mesedetan eta Espainiak ezartzen dizkigun muga horiei aurrean ameto eginez. Horrek ekarri gaituelako egungo egoerara. Asko dira oraindik beharrei aurre egiteko ezintasunean daudenak. Bizitza duin bat eramateko gutxienekoak ez dituztenak. Eta ez zaie erakundeetatik egoera irauliko duten politikarik eskaini urte hauetan. Konparatuko dira Espainiarekin hobeto gaudela esango dute, baina daukagun errealitatea onartezina da beste batzuekin konparatuta hobea izan da ere. Kanpotik hartzen direlako erabakiak. Nik aspaldi hontan hainbeste bisitatzen dudan Madril alde horretatik. Erabakiak hartu eta mugak jartzen dizkigutean. Gehien dutenei ekarpen handiagoa egin dezaten zerga politika baten alde egiteko urratsik ez da eman nahi. Baina bai egiten dira murrizketak, bai oinarrizko eskubide behar duten gizarte zerbitzuetan, osasunean edo hezkuntzan. Eta horregaitik eskubide sozialak bermatu behar direla esaten digutenei zera esan nahi diegu argi eta garbi. Hori egiterik ez dagoela erabakitzea gure esku ez baldin badago. Soilik erabakiak hemen hartuz bermatu ahal izango ditugula eskubide horiek. Erabakiak gure esku baldin baditugu, eta adostasun handietara iritsiz bidea egiten badugu, izango dugula Euskal Herria murrizketarik gabe eraikitzerik, beste modurik ez dagoela hori lortzeko. El 25 de septiembre se abre una oportunidad que no podemos dejar pasar para convertir en políticas concretas el sentir de la mayoría de la ciudadanía, poniendo sus necesidades en el centro de las políticas. Una mayoría que nos pide altura de miras, que nos pide capacidad de acuerdo en beneficio del conjunto de la población, lo que pasa por grandes acuerdos principalmente en tres áreas: derechos sociales, derecho a decidir y, cómo no, llevar la pacificación hasta sus últimas consecuencias. La propuesta ya está encima de la mesa, la viene haciendo Miren en Álava en los últimos días para que todos los que no quieren escucharla lo escuchen claro. La hizo Arnaldo Otegi. Y hay quienes ante esa propuesta o no responden o rehuyen entrar al fondo. Pero no importa, no pasa nada. No pasa nada si no lo responden en campaña, porque después de la campaña seguiremos insistiendo en la necesidad de grandes acuerdos de país para construir un futuro mejor para todas, un país compartido. Orain arte Euskal Herria Bilduk soberan erakutsi du baduela akordioetarako gaitasuna. Azken 4 urte hauetan Gasteizeko legebiltzarrean gauza asko onartu dira, baina bereziki bi lege nagusi onartu dira, eta biak Euskal Herria Bilduren parte hartzerik gabe ezinezkoak izango ziren. Bata etxebizitza legea da, bestea udal legea. Lehenak urrats handia ekarri du etxebizitza benetako eskubide bezala aitortua izan dadin eman beharreko bidean. Eta horrexegatik hain justu Espainiako gobernuak kontra egin du eta epaitegietara eraman du. Eta udal legeari buruz zer esan? Hain gertukoak ditugun erakunde horien autonomia eta finantzaketa bermatzeko urrats handia ekarri duen legea dela. Eta hor Euskal Herria Bildu izan da bietan giltzarri. Seguruenera beste adibide asko jar genitzake, eta baita ere onartu ez diren proposamenen inguruko asko. Horrelako kalabazak EVAk askotan jaso ditu, gizarte zerbitzuetan jartzen diren mugak, behar handienak dituztenen laguntzetan jarri diren murrizketak, edo 1080 euroko pentsioa lortzeko egin diren eskariak. Jarraituko dugu eskari horiek egiten, tematuko gara esparru horietan aurrera pausoak eman daitezen. Euskal Herria Bilduk ez duelako arazorik akordioetarako, ez duelako arazorik batzu eta besteekin aritzeko. Horixe delako Euskal Herria Bildu beraren esentzia, ezberdinen artean elkarrekin gauzak egiteko indarrak bildu, batzen gaituen horretan azentua jarri, hasieran helburu ezberdinak bagenituen ere, baina kontuz, helburu horiek inork bidean utzi gabe. Inork ez dugu hori egin Euskal Herria Bildu osatu ahal izateko, inork ez du hori arriskuan jarri nahi etorkizunean egin beharreko akordio horietan. Gauza batek duelako lehentasuna, gehiengoentzat onuragarria izango den hori, eta bide horretan bakarka baino elkarrekin indar gehiago dugulako. Ametsak egi bihurtzeko etorri garelako politikara. Emakumeak aukera berdinak izan ditzagun, gazteek inora joan beharrik izan ez dezaten etorkizuna izatekotan, preso edo iheslaririk izango ez dituen herri bat amesten dugulako, lan duina, hezkuntza eta osasuna denoi bermatuko zaigun herria, bakoitzaren jatorria zein den begiratu gabe. Azkenean, gure leloek esaten duten bezala, irri egiten duen herri bat nahi dugulako, denon herria nahi dugulako, hori da gure helburua, herritar zoriontsuak eta Euskal Herri libre batean osatzeko. Eta horri begira, norabide horretan jarriko badira 4 urte hauetan jaurlaritzaren politikak, Euskal Herria Bildu indartsu bat behar dugu. Norabidea aldaeraziko diena, beste batzuk baino hobeto gaudela esate eta konformatzetik, benetan denontzako etorkizun hobea lortuko duen etorkizun bat bilatzera. Euskal Herria Bildu indartsu batek baino ez baituelako ahalbidetuko hori. Beraz, erabakia ezin dugulako beste batzuen esku utzi, guri dagokigulako orain arteko borrokan jarraitzea, lanerako gonbitea egin nahi dizuet amaitzeko. Denon lanaren bitartez lortu behar dugulako datorren irailaren 25ean, gu guztiok etxean inor geratu gabe Euskal Herria Bildu bilakatzea. Gora Euskal Herria burujabea eta askea! Dena dugu irabazteko eta aste hauetan lan ikaragarria egiteko. Egunero dugun onena ematen dugu instituzioetan zein kaleetan, asanbladatan, kontzentrazioetan, bileretan edo batzarretan. Eta hemendik eta 25era geratzen diren egun klabe hauetan dugun guztia emango dugu. Araban zehar egongo diren ekitaldietan parte hartuz, propaganda banatzen edota kartelak jartzen. Hori da guk hemen hartzen dugun konpromisoa. Erronka handia dugu eta irabaztera goaz. Jasone Agirrek Bilbon esan zuen bezala, ez gaituzte indartsu ikusi nahi. Ez dute emakumeok, gazteok, borrokalariok bertan egotea nahi. Pertsona molestoak edo inkomodoak garelako. Eta hona hemen, parlamentuan, gugatik borroka egiteagatik molestua zaien Pello Urizar legebiltzarkidea. Arratsalde on denori. Konpromisoari buruz, oraintxe komentatu da, eta nik beste gauza bat egin hastea nahi dut. Zorionak ematearekin. Zorionak ematearekin egiten ari zeaten eta egingo duzuen lanagaitik. Orain dela egun gutxi batzuk pasatu ziaten, hauteskunde kanpaina honetarako Amurrion aurreikusita zeneukaten programa, pedazo programa. Pedazo programa. Egunez egun gauza desberdinak, jai, lan, konpromisoa, eta hori da egunero ikusten ari geana ekitaldi guztietan. Aurreko ostegunean hasi genuen, baina bai nabaritzen dugu herriz herri konpromisoa dagoela, ilusioa dagoela, EH Bilduk zerbait esateko baino gehiago daukagula, eta hori ezin daiteke izan, zalantzarik gabe, herriz herri horretarako prest dauden gizon eta emakumerik gabe. Nire aldetik, lehenik eta behin, zorionak, zeren eta soilik zuen eta zuen bezalako pertsona guztiekin egingo dugu posible 25ean EH Bildu referentzia nagusia izatea. Eskerrik asko. Desde luego, para que podamos hacer posible no solo que Euskal Herria Bildu sea referencia, sino podamos hacer posible que los objetivos reales de Euskal Herria Bildu, la consecución de un Estado soberano, la consecución de otro modelo social, la consecución de la paz sea una realidad, desde luego hace falta que trabajemos pueblo a pueblo, todos los hombres y mujeres que estamos aquí, todos los hombres y mujeres que estamos dispuestos a aportar, pero con una clave que ya ha comentado de alguna manera Marian, sumando, trabajando en común, porque sumar es importante. Bildu es sumar. Bildu es la suma de diferentes realidades, de diferentes recorridos, sin darle menos o más importancia a ninguno de ellos, porque eso es sumar. Sumar es Cataluña. Lo que hoy estamos viendo, o lo que está pasando ahora mismo en las calles de Barcelona, de Tarragona, de Salt, de Lleida, y no recuerdo la quinta localidad cómo era, es sumar. Sumar diferentes, sumar en plural, sumar sociedad, sumar para. Entre otras cosas, para hacer frente también a los dictámenes, a las imposiciones del Tribunal Constitucional Español. Porque nosotros, como vascos, como vascas, como sociedad vasca, llevamos mucho tiempo sufriendo esas imposiciones. Acá estamos sufriendo ahora mismo una. Arnaldo acaba de ser inhabilitado. Es una imposición del Estado español a través del Tribunal Constitucional, al que nos dan ganas de hacer frente, de no cumplir, pero que Cataluña nos enseña cómo se hace. Cataluña está haciendo frente y está negándose a cumplir los dictámenes del Tribunal Constitucional. ¿Por qué? Cataluña ha decidido sumar. Cataluña ha decidido trabajar para sumar diferentes corrientes, diferentes realidades. Eso es lo que tenemos que hacer en Euskal Herria. Hace unos días tuve la suerte de coincidir con una persona que está y ha estado y está en primera línea del proceso catalán. Y nos trasladaba que el proceso catalán tiene tres características principales: la transversalidad, el movimiento social, el liderazgo del movimiento social Y la generosidad política. Bildu ha demostrado qué es la generosidad política. Bildu ha estado dispuesto y está dispuesto y ha demostrado que apartando aquello que nos separaba podíamos sumar para iniciar un proceso diferente. También tenemos que tener esa capacidad dando el liderazgo sin ningún vértigo a la sociedad vasca, como en Cataluña lo están haciendo. Eso es sumar, eso es Bildu, eso es lo que tenemos que hacer nosotros también. Porque para llevar adelante los objetivos de Euskal Herria Bildu necesitamos construir mayorías. Mayorías para el cambio político, mayorías para el cambio social. Zeren eta guk ez dugu estatu bat sortu nahi ikuspegi identitario batetik, ikuspegi idiliko batetik, estatu berri bat sortzea nahi dugu bertako gizon eta emakumeek hobe bizi daitezen. Bertako gizon eta emakumeek arazoak konpondu ditzaten, orain konponbiderik ez dauketenak, zeren eta Madrilek markatzen dizkigu ildo nagusiak. Eta horretarako, jada 15 egun, abuztuak 17an, EH Bilduk Arnaldoren ahotik enplazamentu bat egin zuen, enplazamentu politiko eta sozial bat egin zuen. Alderdi politiko konkretu batzuei, sindikatu nagusiei eta eragile sozialei. Bueno, ez dago esan beharrik, 15 egun horietan ez EAJk eta ez Podemosek ez duela erantzunik eman. Dirudienez, ez dugu beste ezertaz hitz egiten, baizik eta Arnaldoren inhabilitazioaz. Baina egunero, gaur bertan ere berriz ere enplazamentua egin dugu. Ez dugu erantzunik jaso. Zeren eta guk argi daukagu gure helburua ez dela estatu bat egiteagaitik, baizik gure helburua dela estatu bat egitea eredu sozial propioa izateko, eta jakin badakigulako gaitasuna badaukagula. Bukatzen dut, ze nik uste dut garrantzitsuena Mirenek esan dugu digula. Argi izan gauza bat, aldaketa ez da Madriletik etorriko. Aldaketa ez da Madrilekin etorriko. Aldaketa soilik hemengo akordioekin, hemengo adostasunekin eta hemengoen artean etorriko da. Hemendik bai. Animo, egin irri, egin farre, irabaztera goaz eta. Lehen esan bezala, lan handia dugu egiteko. Lan handia egin eta guztia irabazteko. Todo por ganar, porque entre todos y todas hemos conseguido que EH Bildu sea una fuerza fundamental en Araba. Que se lo pregunten si no a Maroto y al Partido Popular, que gracias a la labor de los movimientos sociales y de Euskal Herria Bildu se ha convertido en algo residual. Y parte de esa gran labor, parte de ese enorme trabajo ha sido también posible gracias a personas como Miren Larrion. El voto a Euskal Herria Bildu es lo que más molesta a quienes quieren seguir decidiendo por nosotras, al Estado corrupto, a los fans del enchufismo, a quienes nos hacen cada día más pobres, a quienes aumentan las desigualdades. El voto a Euskal Herria Bildu es un voto a la responsabilidad, un voto para construir una sociedad donde nuestros hijos e hijas puedan crecer con el sistema educativo que nos merecemos y decidamos, y un buen sistema de salud, y en igualdad de condiciones, en igualdad de oportunidades. Una sociedad donde por el mismo empleo las mujeres recibamos el mismo salario que los hombres y donde podamos salir a la calle sin miedo a que nadie nos acose. Un voto para decidir, un voto para vivir mejor, aquí y ahora. Por todo esto y por mucho más, Miren Larrion trabaja. Y lo que te va a tragar, lo que te va a tocar trabajar a partir del 25 de septiembre. Aurrera, Miren. Bueno, eskerrik asko, Eba, baina ez hainbeste. Kontutan harturik ja Marianek eta Pello kendu didatela lan erdia. Bo. Hau da, lan ba. Bueno, arratsalde on Amurrio eta eskerrik asko etortzeagatik. Ez dakizue, ez bakarrik ze gogoak nituen etortzeko, baizik eta pendiente nuela, ez? Begiratzen ari naiz eta hemen lagun handi, handi, handi badut. Hainbatetan esan didana etorri behar nintzela, bazkaria pendiente dugula, Eta espero dut ja ez izatea bueno, bera bakarrik lagunak, eta hemen ikusten zaituzten beste batzuk. Espero dut hemendik aurrera zuek guztiok ere bai lagunak izatea. Eta laguntzat hartuko zaituztealako kontatuko dizut goizean Durangon, bueno, pues gauzatxo bat gertatu zaigun edo gaur goizean Durangon emakumeok izan gara, mitinean. Eta igo gara eta hor zegoen Laura Mintegi aurrekoan justu egin zuena eta ikusi gaitu eta berehala esan du, edo begiratu argazkia, ze guapak zaudeten. Eta begiratu argazkia, eske guapa gaude. Eta guztiok dakigu, <laughs> bai, Josu dago lotsatzen. Zergatik gaude hain guapak? Ze jartzen du benetan horrelako irriparra aurpegi batean? Maitasuna. Eta gu zoratuta gaudela, herri hau maitatzen dugulako, guapa gaude. Eta ilusioz beteta. Eta zuek ere maite duzue herri hau. Eta horregatik ikusi nahi zaituztet maitasun hori zuen aurpegietan eta irribar horrekin. Orain bai ikusten ditudala irribarreak. Eta irribarre horrekin eta ilusio horrekin egin behar dugu aurrera, horretarako etorri gara gu ere. Hori nahi dugulako. ¿Y por qué además? Porque queremos hacer un país compartido, un país digno, un país decente. Y sabemos qué es lo que tenemos al lado y no nos van a dejar hacer. Porque en Madrid tienen mucho miedo a que hagamos eso. Tienen un miedo tremendo. Y precisamente por eso lo que han hecho es inhabilitar a Arnaldo. Lo que pasa es que, como ha dicho Marian, no nos conocen. Es que no tienen ni idea de lo que somos. No tienen ni idea que cada vez que hacen una cosa de eso somos capaces de reinventarnos, de levantarnos y de ganarles. Por eso, ya sé que sois más del Atleti, pero os quiero recordar que ayer el Alavés ganó a quién y al Barça de Messi. Porque cuando el modesto cree que tiene posibilidades, ha entrenado, se ha preparado, va y gana. Y eso es lo que tenemos que hacer el 25 de septiembre. Y es que nosotros también somos así, si es que somos tenaces, somos persistentes, sabemos trabajar y precisamente lo que no nos creemos es el blanco y negro que nos quieren vender. No nos creemos al gobernante gris, no nos creemos el blanco y negro que nos traen desde Madrid. Ya lo decía Maggi también, es que somos de colores y esa tiene que ser la victoria. La victoria precisamente de los diferentes, de los... Sí, molestos también, de los que incordiamos, pero precisamente ha llegado nuestra época y eso es lo que tenemos que hacer. Y eso es lo que hicimos en Gasteiz, eso es lo que hicimos hace un año. Eso es lo que cuando precisamente Maroto pensaba que nos había vuelto a ganar, cuando había ganado también al Gora Gasteiz de colores que se planteó en la ciudad, nos levantamos y dijimos que no. Hicimos algo que nadie ha hecho nunca, precisamente, y es tener la mirada de lo que necesitaba la gente por encima de lo de nuestras siglas. Sabéis que éramos los segundos y renunciamos a la alcaldía para conseguir precisamente echar a Maroto, porque pensamos en clave de pueblo, porque queremos a ese pueblo, por eso estamos tan guapas, porque queremos a ese pueblo. Y precisamente es el planteamiento que estamos haciendo ahora, porque queremos a este pueblo. Hemos hecho un planteamiento muy claro y un emplazamiento a Podemos y al PNV. Un acuerdo de país, un acuerdo que no mira las siglas, porque si algo tenemos muy claro, y también nos lo ha contado Marian, la precariedad, los recortes, la situación laboral, es que problemas tenemos a manta, a manta. Y también tenemos muy claro que ni una persona, ni un partido tiene todas las respuestas. No las tenemos. Tenemos que construir entre diferentes. Es un país compartido. Y eso es lo que planteamos. Un acuerdo de país. Un acuerdo de país que se sustenta en tres pilares. El pilar, evidentemente, de la soberanía. El pilar en el que plantearemos llegar a un acuerdo planteado además, acordado entre las fuerzas políticas y refrendado también por los diferentes agentes sociales y que consultaremos a la ciudadanía. Y con un compromiso también, porque todavía Podemos, el PNV, se creen que eso se acordará con Madrid. Iremos a Madrid. Pero previamente tendremos acordado qué es lo que vamos a hacer cuando, y estamos convencidas, Madrid nos diga que no. Ese es el modelo de Cataluña. Tener acordado aquí que lo que dice el pueblo es lo que hay que llevar adelante. Ese es el compromiso que hacemos ahora y ese es el acuerdo que planteamos. La segunda base es la justicia social. Tenemos que acabar con los recortes y, fundamental, tenemos que empezar a trabajar conjuntamente para generar trabajo. Tenemos propuestas muy concretas. Os podría leer el programa, no os voy a aburrir. Hay formas para hacerlo y es lo que planteamos. Vamos a mirar la situación de los jóvenes, vamos a mirar la situación de las mujeres, vamos a garantizar pensiones dignas, vamos a tener en cuenta absolutamente a todos. Hagamos un gran pacto social, segunda de las bases. Y la tercera, para tener un país, avanzar en el proceso de pacificación, cerrar finalmente lo que tenemos pendiente, la vuelta de los presos, el reconocimiento absolutamente de todas las víctimas y el cierre de esa etapa. Esa es la propuesta que hacemos al Podemos y a PNV. Esa es la propuesta además que sabemos que es ganadora. Eta enplazamendu horrekin ere eskatzen dioguna da horiek argitzea zer den planteatzen dutena. Eta guk jakina eskuzabaltasun osoz jokatuko dugu. Gure promesa dago horretan, ze gu oso argi dugu Gasteizen egin duen bezala, herriak irabazten duenean, EH Bilduk irabazten duela. Eta hori da planteatzen duguna egitea. Bitartean, Arnaldo inhabilitatu egin dute. Baina ikusten duzuen bezala, bagaude prest, lekuko hartzeko eta aurrera egiteko. Eta hori ere bai nik uste dut luzatu egin behar dugula zuei. Eta oso ondo adierazten duen Nerudaren hitzaldi batekin. Ya lo decía, podrán cortar las flores, pero no van a detener la primavera. Y lo que tenemos que conseguir es que el 25 de septiembre sea primavera en Euskal Herria y se congelen en Madrid. Eta erabakia erreza da. Azken 8 urteko inpasea bukatzea. Gogoratzen duzue Patxi López? Baldakizue noiz aldatu zen Patxi López eta Urkullu? Ezin gara. Ez dakigu noiz amaitzen diren batzuen murrizketak eta hasten diren bestearenak. Izan da berdina, izan da inpasa, Arnaldok esaten duena, ez? Ba, jarraitzen dute bizikleta estatika batean. ¿Y no os acordáis de los tiempos donde teníamos escaladores, donde teníamos ciclistas que subían de Lejarreta, de Gorospe, cuando ganábamos en la montaña, si tenemos también a Landa? Pues lo que hay que olvidar y lo que hay que dejar atrás es la bicicleta estática. Cojamos la bici de montaña y a subir, que tenemos un país que construir y lo vamos a hacer el 25 de septiembre. Zuekin, guztiok batera, 25ean lortzera. Gora Amurrio, gora EH Bildu, gora zuek! Amurrio egin herri, Amurrio egin herri, ez gaitezen bizilarri, gu gaituzu bizigarri, gu gaituzu bizigarri, Amurrio egin irri. Amurrio egin herri, Amurrio egin herri, EH Bilduk igerri, gugan konfiantza jarri, gugan konfiantza jarri, Amurrion egin herri. Amurrio egin irri, Amurrion egin herri, hauxe da gure aldarri, askatasun udaberri, askatasun irri herri, Amurrio egin herri. Mila esker hona hurbildu zareten denoi, eta jarrai dezagun lanean. Bukatu aurretik gogoratu 11 lan dugula egiteko. Ostiralero daudela propaganda banaketarako txandak merkatuan, pankartak, kartelak eta abar jarri behar direla. Hainbat hitzaldi eta bizikleta martxa dugula auzoetatik entzun gaitzaten. Eta gogoratu ere bai, irailaren 16an eskualdeko ekitaldia egongo dela Laudion. 17an ekitaldi nagusia Bilboko Miribillan eta 22an Arabako ekitaldi nagusia Gasteizen. Todas estas citas las tenéis recogidas en ese pequeño calendario que os han repartido. Animo, indarra, irria eta lanera! Eta bukatzeko talde argazki bat egin nahi genuke, beraz, hortik eserita eta zutik zaudeten guztiok jarri hemendik, bale? Proiektua adostu nahi dugu beste alderdi, sindikatu eta eragileekin. Gure helburua ongizate soziala, burujabetza eta bake osoa dira. Buscamos un equilibrio nuevo y más justo. Por eso queremos un país compartido y acordado entre partidos, sindicatos y agentes sociales. Nuestro.